Ongi etorri guztioi, Arantzadi Zientzia Elkarteak baieztatu du Lizarrateko pasabideak Neandertalen presentzia izan zuela. Bertan aurkitutako aztarnen arabera duela 51.000 urte inguru maiz erabili zuten haitzuloa. Euskarak justizia behar duela aldarrikatzeko elkarretaratzeak deitu ditu UEMak larunbat honetan. UEMak agerraldia egin du Espainiar Auzitegi Gorenaren azken epaia salatzeko. Epaia larria dela adierazi du eta elkarretaratzerako deia egin du larunbat honetarako udaletxeen aurrean. Nafarroan BSH-ko kaleratzeak negoziatu dituzte. UGT, Comisiones Obreras, ATIS eta Solidari sindikatuetako 12 ordezkariek baldintzak onartu egin dituzte eta ELako eta LABeko 5 ordezkariek ez. Batzarra egingo dute langileek bozkatu dezaten. Mundu txiki bat da Aingo taldea, astebururo plazarik plaza Euskal Herriko musika eta kantua zabaltzen dihardute joetasu. Taldearen sorreraz, helburuez eta eskolaz hitz egin dugu besteak beste Itxaso Aiur, Iker Aiur eta Jokin Tolosarekin. Kaixo guztioi eta ongietorri Hamaika Telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan kultura izango dugu izpide euskarazko musika, euskarazko kultura eta gurekin ditugu 3 artista handi Aingo taldeko Iker, Jokin eta Itxaso, ongietorri hirukote. Asko. Bueno, zai duzu, ze modu zaudete, ongi? Bai. Bai. Gustora etorri gara. Gogoekin. Udan topera zabiltzate eta hala ere lortu zu eta artetxo bat hona etortzeko? Aukera beti aprobetxatu behar da pixka bat ere eta gustoko tokian ez da aldaparik ez eta bai musikan eta holako tokitan ere gustora. Kamiseta eta guzti etorri zarete, Aingoren kamisetarekin ze politxa dien kamisetak. Konta iguzu pixka bat gehiago, zer da Aingo? Aingo sortu zen oin dela 10 urte, aurten 10 urte egin ditugu eta guretzako Aingo da mundu txiki bat, non bere barruan erabiltzen dugun musika tradizionala, euskera, lagunak, umeak, nagusiagoak, helduak, jubilatuak, eta guztiekin sortzen da hori dena nahaztuta, sortzen da mundu txiki bat. Iaia jaio berrietatik adinez nagusi eta nagusienetaraino, ez? Orduan, saretara begira, Aingok baditu hainbat alor, Aingo da eskola, Aingo da taldea, Aingo da... Pixka bat zehaztuko bagenu, zer da berez Aingo? Aingoren inguruan ezer ez dakienarentzat nola azalduko zenukete? Hasiera baten izan daiteke komplikatua, baina gero ez da komplikatua. Nolabait piramidean oinarrian egongo litzateke eskola, bai? Orduan eskolara badatoz jendea, badatoz umeak, badatoz helduak, badatoz nagusiak, eta horiekin sortzen den familia horrek lantzen dugu musika, eta musika hau da trikitisaren inguruan dagoen musika. Trikitisa jotzen duenak, dantzarako jotzen du, beraz baditugu dantzariak. Trikitisa jotzen duenak, kanturako jotzen du, beraz orduan abeslariak baditugu, eta orduan gero guzti horiekin, herri ibiltzen gara, deitzen diguten lekuetan, jendea dantzan, kantuan, ipintzeko. Beraz, badu musikatik, baina badu dantzatik ere bai, hala ere zuek berez musika alorrean zentratzen zarete gehiago, ez? Hau da, irakatsi egiten duzue musika instrumentuak eta gero denok batera elkartzen zarete kanpora joan eta jotzeko? Egiten ditugu ensaioak eta ez da. Azkenean musikatik hasten gara eta nolabait sortzen du horrek elkarrenganako harremanak sortzea, ez? Pixka komunitate modura esan ditekena, hortik hasi eta erlazioak sortuz, plazara ateratzea dena praktikan jartzera. Askok ezagutuko zaituzte kaleetan zehar kriston giroa sortzen duzuelako, ezta? Zer nolako harremana duzue aipatutako komunitate horrekin? Oso polita. Oso polita, ez? Azken batean hori oso intergenerazionala danetik,
badagon tratua oso etxeko tratua da, eta orduan joan gaitezke itsasorekin, eta itsaso gurekin etorri daiteke, eta gurekin etorri daiteke beste jubilatu bat, eta guztio gara etxekoak, eta sortzen den giroa jendeak badaki zer egiten dugun, da horretara dator, komunitate horretako parte edo partaide izateko. Bai, denek aportatzen dute baita ere zerbait, ez? Batek dantza egiten du, besteak nahi badu hitz egin egiten du, baina baita ere aportatzeko modua da, bakoitzak bere tokia bilatzea da importantea eta hortan gabiltza. Engoren filosofia hau nondik dator? Nork sortu zuen Engo, noren ideia izan da, 10 urte hauetan helburua aldatu da? Pixka bat bai, orain 10 urte, talde baten, hasiera baten, kalerako talde baten beharrean edo sentitu nintzen ni, garai-haretan, eta itsaso jaio berri urtebete bazuen itsasok orduan, taldeari izena jarri behar zitzaion, eta itsasok txupetea erabiltzen zuen orduan, da nik ohean bota eta txupeteak endutakon, ingo esaten zuen, eta hortik, izena badugu. Eta pixka bat hola sortu zen, eta helburua zen hasiera baten, baginen 4-5 musikari, eta herrietako jaietara joatea, besterik gabe musika jotzera, eta beste horretan geratzen zen. Gero orain dela 5 urte, pandemiaren aurretik pandemiako sasoi horretan, eskolarena martxan jarri genuen, ikusten genuelako nolabait bai beharra, nolabait gehu musikari moduen formatu behar ginela, nolabait formakuntza baten beharra geneukala, eta zergatik ez guretzako formakuntza balin bada zan, formakuntza hori herriari zabaldu, eta komunitate hori era horretara zabaltzen genuen. Eta horretan. Formakuntza hori etxean bertatik hasi zen, edo nolatan izan da jauzi hori, ez? Kaletik eskolara pasatzea. Bai, nik ordura arte beti musika eskoletan lan egin izan dut, eta pandemiako momentu horretan, baserri baten bizi gara itsasota biok, eta baserria itzaki hartu eta leku egokia zala, naturarekin, harremanetan, iruditzen zitzaigun zala leku egokia jendea biltzen hasteko. Hor hasi ginen, ekipo txiki bat, eta gaur egunean badugu Igorren, Arrati Bailarako Igorren badugu lokal handi bat, 300 piko metroko lokal handi bat, eta bertan montatu dugu gure eskola guzti hau. Hor lantaldean bagaude 3 pertsona, Ane, Jokin eta Irurok, eta gero aparte badaude beste irakasle bi, Blanka Agudo perkusiñoko irakaslea dana, eta Mikel Zarate euskal dantza tradizionaletako irakaslea dana. Guztiok osatzen dugu talde hori, eta orduan egiten duguna da, ordutegiak montatu, klase guztiak beti dira taldean, hori da ezberdintasuna, pixka bat musika eskola tradizionaletatik gure klaseak beti dira taldean, eta biltzen ditugu pixka bat bai adineka, umeetatik nagusietara adineka, edo mailaka, segun da nola dan. Zenbat atalitu eskolak, dantza? Bai, badu euskal dantza tradizionalena, badu perkusioa, eta badu dantzena, eta gero trikitisa, bera melodiko moduen trikitisarena, bai. Eta zugiokin, nun hartzen duzu parte? Bueno, ni gehiago kaleko formatoan, aktuazioetan hartzen dut parte, baina eskolan ere nolabait bai egoten gara presente, azkenean ez irakasle modura, ez irakasle instrumentalki moduraz, baina bai bizitzako irakasle modura, pixka taldea egiten eta beste balore batzuk erakusten. Eta zu Itxaso, zer moduz pasatzen duzu Engon, eskolan, bai aitarekin, bai lagunekin, ongi? Bai, oso, ondo. Astebururo dantzan eta gironean egoten zara zure bai? Batzutan, aldanean. Aldanean. Bueno, orduan urrengoan ere egongo zara ezta, dantzan? Noski baietz. Kalean ikusiko dugu elkar, azkenik, elkarrizketatu guztiekin jolas bat egiten dugu, nik hitz bat esango dizuet, eta zuek erantzun beharko didazue burura etortzen zaizuen lehenengo hitza. Lasai egon, zuek improvisatzen asko badakizue, orduan, presa bete? Bai? Musika? Tradizioa. Gogoa. Sentimentua. Eskola? Ez dakit. Ikasteko. Musika. Musika? Herramienta. Hori da, baliabideak. Komunitatea?
Maitasuna. Oh. bizitza. Eta laguntasuna. Eta azkenik eingo? Mundu bat. Mundu bat. Tradizioa. Ba, bizitza, bera. Ba, orain bai, amaiera emango diogu elkarrezketari, baina aurretik sorpresa bat ekarri digute eingo taldeko kideek, pieza bat joko digute eta ostean bai, agurtu egingo gara. Ongi izan. Bat, bi, bat. Kaialdeko egal batek abesti bat entzune bat gazte batzan erdiotarra maitea eban bere gogoa kolobiken eure maite zuzaitut zorionen ate aseginez lauzuete gabonetan niganatu zaite Kaialdeko egal batek abesti bat entzule bat gazte batzan berriotarra maitea eban bere gogoa kolobiken eure maite zuzaitut zorionen ate aseginez nauzuete gabonetan niganatu zaitez kolobiken eure maite zuzaitut zorionen ate aseginez nauzuete gabonetan niganatu zaitez gabonetan niganatu zaitez gabonetan niganatu zaitez Apa. Albisteak xehetzen hasiko gara orain, Auzitegi Gorenak baliogabetu egin du tokiko erakundeetan euskara lehenesten zuten zenbait artikulu. Espainiako Auzitegi Gorenak euskara lehenesten zuten Euskal Autonomia Erkidegoko udallegearen hainbat artikulu baliogabetu ditu Vox alderdiaren helegite baten ondorioz. Erabaki honek atzera bota ditu Eusko Jaurlaritzaren 2023ko dekretu bateko hainbat neurri, tokiko erakundeetan hizkuntza irizpideen bidez lanpostuak esleitzea arautzen zutenak. 169/2023 dekretua du jomugan. Hala, euskara lehenesten bada koofizialtasuna urratzen dela ebatzi dute sententzian. Hain zuzen, 2023an Eusko Jaurlaritzak onartutako dekretuak udal administrazioetan euskararen erabilera normalizatzea zuen helburu, eta langileen hizkuntza gaitasuna funtzioen araberakoa izatea arautzen zuen. Hori dela eta, zenbait lanpostutan euskara nahitaezkoa izatea aurreikusten zen, herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko asmoz. Baina Espainiako Auzitegi Gorenak Auzitegi Nagusiaren aurreko epaia berretziz, ebatzi du artikulu horietako asko diskriminatzaileak direla gaztelaniaren aldean, eta horrek konstituzioa urratzen duela. Epaiak eragina izango du hainbat udaletan eta tokiko erakundetan, euskara orain arte hizkuntza nagusia izan den tokietan alegia. Gorenaren epaiaren arabera herrialde batean, hizkuntzako ofizialak daudenean, batek ezin du lehentasunak izan bestaren gainean. Horiek horrela, hizkuntzen arteko desorekak eragotzi egin behar dira. Euskara lehenesten duten lehen irizpideak ezin direla esarri esan nahi du, eta horregatik direla baztergarriak udallegea eta hura hizkuntzaren arloan aplikatzeko dekretua. Era berean, sententziaren arabera, herritarrek udal erakundeekin duten harremanetan hizkuntza hautatzeko duten eskubidea ezin da inoiz auzitan jarri. Horren aurrean, Euskal Herriko alderdi politiko batzuk eta euskalgintzako hainbat eragilek salatu dute, sententzia euskararen normalizazioaren aurkakoa ez ezik,
euskal gizartearen eta erakundeen kontrakoa ere badela. Arnaldo Otegi, EH Bilduko idazkari nagusiaren hitzetan, erregimen zaharraren nostalgikoek eta haien zerbitzura dauden epaitegiek euskarafobiaz jarduten dihardutera. Joseba Diez Antzustegi EAJaren legebiltzarreko bozeramaileak tristura agertu du euskararen aurkako eraso berriagatik eta gogorarazi du eskuin muturretik sortu dela justiziaren erabaki hori, euskal alderdien artean adostasuna sortu duen kontu baten inguruan. Euskara eta abenturari loturiko albistei begira ibilbidearen erdia baino gehiago egin dute jada Euskara abenturaren espedizioak. Ikusi. Euskara abenturaren 3. astean murgilduta, ziokitarrek Euskal Herria zeharkatzen jarraitu dute. Esperientzia ahaztezinak biziz eta euskararen aldeko konpromisoa sendotuz. Iruñetik abiatuta Irulegin istorioa ukitu dute Arantzadiko kideekin, eta Añanan gatzagak ezagutu eta Izarren azpiko lehen gaua bizi izan dute. Argantzunen Trebiñuko egoera soziolinguistikoaz jabetu dira, eta Gasteizen Errekalehor auzo autogestionatua bisitatu dute, euskara eta aktivismoa uztartuz. Otogoienatik gora Izarrara heldu dira, senide eta lagunen bisita beroarekin arnasa hartuz, eta araian dantza eta herri giroa izan dute lagun. Zeraingo herri afariak espedizioaren erdia ospatzeko aukera paregabea eskaini die, bertsoz eta auzolanean. Beasainen atxeden hartuta Tolosara iritsi dira, eta han gorputz irudia, elikadura eta autoestimoa bezalako gai sakonei heldu diete. Gainera, Mirua taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izan dute kideek. Dagoeneko ibilbidearen erdia baino gehiago eginda dute, baina oraindik asko dago aurretik, bizitzeko, partekatzeko eta batez ere euskaraz egiteko. Gasteizen kokatuta dagoen iesgela gunea da Maito Kingdom. Bertan izan da Amaika Telebista. Gasteizen kokatuta dagoen iesgela gunea da Maito Kingdom. Duela 4 urte baino gehiago ireki zituen ateak eta ordutik mundu osoko jendea pasa da guneak dituen areto desberdinengatik. Jabeen helburua iesgelak eta ikuskizunak nahazten zituen proiektua sortzea izan zen. Guri gustatzen zaigu tratatzea gure aretoak atrakzioak bezala. Bai, dauzkagu jolasak eta jokuak eta puzzleak aretoen barruan, baina primatzen duguna da esperientzia. Nahi duguna da jendea etortzea eta disfrutatzea. Osea, bere bizitza zahaztea eta abentura bat bizitzea. 4 areto desberdin ditugu eta bakoitzean esperientzia guztiz ezberdina da. Ja, ziginen ondala 11 urte Bilbon, areto txiki batekin, eta gutxinaka handiagoa egiten joan ginen, eta nahi genuena izan zen formatzea guri gustatuko litzaiguke esperientzia bat, osea, pelikula bat, baina bizia. Maito Kingdomen hainbat gela desberdin dituzte, hala ere, sari gehien jaso dituena beldurrezko aretoa da. Tu también soñarás izenez ezagutzen dena. Izan ere, areto horrekin ireki zituen ateak Maialen eta Albertoren proiektu honek. Pues igual esango nuke Tu también soñarás, ze bada, beldurrezkoa da, eta oso bizia da, oso organikoa, ez da inoiz berdina. Badau jende mordoa errepikatu egin duen aretoa. Esango nuke igual soñaraz dela famatuena edo behintzat denbora gehien daramatzana, 4 urte dira ja. Esperientzia beti ezberdina da, besteetan, abenturazkoetan, sartzen bazara historioan, roleatzea gustatzen bazaizu eta oso divertigarri zen daiteke eta oso politak ere bizitzeko, ez? Baina, beldurrezkoetan normalean aktoreak zurekin daude, bai molestatzen, bai izutzen. Beldurrezkoetan adrenalina punto hori ere badago. Sartu historian eta benetan sinistu pelikulan zaudela, ez? Ondo irakurri zertan doan historia, baina hau guztietan, ondo irakurri zertan doan historia eta sartzaitez. Investigadore bat baldin bazara, konbentzitu zure burua investigadore bat zarela, edo abenturero bat baldin bazara, konbentzitu behar zara. Orduan disfrutatuko duzu benetan. Adibidez, beldurrezkoetan askotan badau jendea ez duela ezer ikusten.
ez duela ezer ikusten. Igual harrapatzen dute hasiera-hasieran objektu bat, jartzen dute holan, eta jazta. Eta 2 orduetan ez dute ezer ikusten, ez dira ezetar zentratzen. Osea, bakarrik objektua eta listo. Aurreko astean neuki genuen eskato bat, kaputxa jarri zuena, bola bat egin, eta jazta. Eta ez zuen ezer ikusi. Beste batzutan, hemengoan, badau jendea sartzen dena horren beste, etortzen direla mozorrotuta, Troy Indiana Jones edo Lara Croft, eta gero jolasaren barruan lurrera botatzen dira, o lako gauzak ez. 4 urte hauetan zehar ez dira gutxi izan IESGLek irabazi dituzten sariak. Izan ere, aurten euren aretoetako bat munduko 2. IESGela onena izendatu dute, eta Europako lehenengoa. Sari hoietan 460.000 IESGlek hartu dute parte. Gu sortzen dugunean olako areto bat, nahi dugu guri gustatzea eta jendeari gustatzea, baina karo, ja etortzen direnean atzerritarrak, ez? Jolastera, baina ere puntuatzera. Eta gero, partizipatzen dugunean terpeketan, direla sari mundialetan, gure sorpresa da, behin geratu ginen munduko lehenengoa bat, eta aurten izan da, ez? Aurten geratu gara munduko 2. Estatu mailan, Madridin eta Bartzelonan areto asko daude, asko, beldurezkoak eta ere abenturazkoak. Oso areto onak daude ere. Eta, mundu mailan ere, Greziakoak oso famatuak dira, Holandakoak ere. Ni ez nuke deituko kompetentzia da konpartitzea, ez? Areto bakoitza ezberdina da, danak dira onak, danak daukate zehozer emateko, ez? Ondala, hilabete edo, zabaldu genuen Madrilen gure azkenengo diseinu bat. Aretoa ez da gurea, baina da gure diseinua. Magic Universe deitzen da, eta da beste esperientzia bat. Ez da iniz, ez da olako gauzarik egin. Porque nazten du espektakuloa eta escape rooma eta aktoreak eta batean eske bizi behar da. Eta gero hemen Gasteizen, zabaldu behar ditugu beste 2, momentuz beste 2. Bata da, biak izango dira beldurezkoak, bata da izango da rollo ciencia ficción, baina ere beldurezkoa, tipo Alien, Dead Space, olako zer, eta beste izango da manikomio bat horrible. Jende asko esaten du, karo, eske ni ez dut inoiz egin olako IESGela bat, orduan ez dakit ez dokaz esperientzarik, edo ni bideojokoetan ez nabil, orduan ez dakit zelan egingo dudan, nire kontseilua da eskatzeko. Hau eginda dago, pertsona guztia jolastu ala izateko, beti daukasun norbait zuri laguntzen, zuri monitorezatzen, ordune edozein pertsona jolastu dezake. Egin behar dana da, lasai, egon, enpresarik ez, porque danak amaituko dute jolasa, eta irakurri. Eta gero jolasaren barruan ere, kalma. Kalma eta disfrutatzea. Hasi dugu zatitxo bat abentura de leyendakoa, da apur bat, referentziekin Indiana Jones, Tomb Raider, Uncharted, hau da Maitoren beste sarrera bat. Bata da familiarragoa, tipo, Harry Potterren referentziekin ere, eta, hasieran nahi genuen izatea nientzako, baina izango da publiko guztientzako. Umeak etorre daitezke, baina ere familiak edo bai jende nagusia. Eta ere nahazten ditu efektuak eta gauzak eskapearekin alegia. Eta gero daukagu beste areto bat oso polita eta oso dinamikoa, anime serie batean oinarrituta, eta jendeak serie hori edo pelikula horiek ezagutu ez arren, flipatzen dute, porque oso politia da jolasteko, oso dinamikoa, oso divertigarria, eta eski barruan super politia da. Niretza da nire favorituena. Etorri da jendea urrunetik, eta barruan egonda negarri egin dutela. Emozio gaitxik. Así que, etor zaitezte jolastera, Maitora. IESGletatik haratago ere joateko asmoarekin, jabeek mentalismo ikuskizun bat antolatu dute abuztuan. Ez da horrelako bat egiten duten lehenengo aldia, eta adirazi dutenez, ekitaldi berezi horretan abentura, magia eta beldurra nahazten dira. Izaskun Eiakuriaga kazetari jurretarra hilda 53 urterekin minbizi baten ondorioz.
Izaskun Eiakuriaga kazetari ilurretarra hilda 53 urterekin minbizi baten ondorioz. Euskararen eta euskal kulturaren bultzatzaileetako bat izan da, Gerediaga elkarteko komunikazio arduraduna zen, baita Durangoko azokakoa ere. Urte askoan Bizkaia irratian aritu zen esatari gisa. Euskaldunon egunkarian hasi zuen bere ibilbide profesionala. Bertzotan ere aritu zen, eta bertsolari aldizkarian zenbait artikulu idatzi zituen. Mikel Laboarekin ere jardun zuen kiromantzia lanean, 1988an lehenengoz eta beste pare bat edo 3 urtez ondoren Laboaren kontzertuetan. Zuzenean bi Gernika diskoan batuta geratu zen bere kolaborazioa. Kazetaritzan eta komunikazio arloan ibilbide sakona egindakoa da Eiakuriaga. Anbotoren aurrekaria izan zen Eraz aldizkarian jardun zuen hainbat urtez erredaktore eta zuzendari lanetan. Berrizko udalean ere aritu zen lanean prentza kabineteko arduradun gisa eta 2025ko ibilaldiaren komunikazio arduraduna ere izan zen. 2009ko Euskal Herriko bertsolari txapelketan ere lan egin zuen. Lekukom komunikazio agentziaren aitzindaria izan zen Marijo Deograziasekin batera eta Durangoko azokako komunikazio eta marketing arduraduna izan zen. Azken urteetan Gerediaga elkartean komunikazio lanetan aritu da, eta horrekin batera Bizkaia irratian ere aritzen zen esatari lanetan. Beti eskuzabal, beti laguntzeko prest izan da Eiakuriaga, baita Hamaika telebistarekin ere. Lurrak gozo arzaitzala Izaskun. Momak taldearen itzuliko nahi zabestearekin agurtuko gara oraingoan, kaletan ikusiko dugu elkar, ongi segi. Behin irakatzi zenidan benetako unibertsoa, kanpora edatzen ez dela eta barnera handitzen omen dela. Gauza txiki eta arruntenak ezoikoak bilakatzen gaituztela. Gauza txiki eta arruntetan kabitzen dela unibertsoa. Itzuliko naiz, barnean dara badan korapioa desegiten dudanean. Itzuliko naiz, ariz beterik dudan, motxila pizutsua guzti susten dudanean. Itzuliko naiz, zeru askorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Behin irakatzi zenidan pertsona zaurgarri bat, erakargarri bilakatzen dela bere juntasunak onartzerakoan. Esentzia argirateratzen dela itzalak bezarkatzerakoan. Esentzia argirateratzen dela gauzak kontrolpean ez daudenean. Itzuliko naiz, barnean dara badan korapioa desegiten dudanean. Itzuliko naiz, ariz beterik gura motxila pizutsua guzti susten dudanean. Itzuliko naiz, zeru askorri dago gure aztarna ditun ondartzortara. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz. Itzuliko naizi, itzuliko naizi, itzuliko naiz.